Lasterketa hau ere iparraldeko jokuak izendatzen den horietako bat da. Kirol honetan erabiltzen den tresna ikus dezakezuen bezala oso arrunta da. Izenak dioen bezala artoz beteriko zakua izaten da. Txapelketan erabiltzen denak 91 kilo pisatzen ditu. Joku zelaia ere erabat arrunta da. Esparruak errara edo horizontala izan behar du. Irteera gunetik beste muturreraino 40 metroko tartea izan ohi da. Parte hartzaileak zakua sorbaldan jartzeko beste norbaiten laguntza izan dezake. Lehenbiziko 40 metroak egin ondoren lurreko marra oina zapaldu behar du, atzera hasierako gunera abiatu aurretik. Bere bidea bizkorren egiten duenak irabazten du.